geunke, eta ja altzen emango geunke txostena batera. Bederatzigarren kreditu aldaketa ere, alkate eskumenetik egin kreditu aldaketa bat, kreditu habilitazio bat da, inkorporazio bat, hain zuzen be, ustekabeak diru laguntzan bitartez eskuratu da diru bat da, eta, esan dut esan bateko dirua, auzo bideen konponketa, hor, administraia edo taparien trabak ditu da uriura jasotzeko auditegi bat, eta hori dana konpontzeko, beharrezko diru laguntza, eta, izan biletake, 30.000 euro. Kasu honetan ez da beharrezkoa bozkatzen. Eta hurrengo bi kreditu aldaketak, bai dira osoko bilkuratik udalbatzak onartzekoak. 8. kreditu aldaketa izango litzateke Kontxita Erraldoi panpinaren moldea egitea. Justo bila astu dut, ikusi gendune aurreko egunean. Hauen, eskendula aldez aurretik ere aurre ikusi euki, ondino aurrekontu eskendulako euki zarratute, eta berau panpina egiten dauen Euskal Herrian fabrikatzaile edo egile bakarra eskuz egiten da lan bat, eta beran epeak oso luzeak direlako, Mikelek esango dago eta berak udatzen da, eta orduan ja, etorri danean egin behar izan dugu aldaketa. Ordainduko dana berez da Kontxita panpinaren moldea, zergaitik hau, udala Kontxita panpina bera atara eta saltzeko baldintzak eta araudia aldatu beharko geunke, ordenantza fiskal berezi bat egin, eta azken batean udalaren lana ere ez da produktuak saltzea, ez dirua eskuratzea. Eta molde hau geratuko da eskuragarri, bai herriko dendariek olako produktu saltzen dabenak euren gauz eskatu izango dabe eskopiak, eta handik eurek nahi dauen etekina gero behatara, edo eta erraldoien taldeak bebai, eurek nahiko baleuke, atara aldabez, gero goten dire hor 5 euroko edo 4 euroko etekintxo bat, edo ez? Etekintxo gara, 18 bat eurotan, 18 bat eurotan saldu egin horrek panpinak, eta etekintxo hori, ekarpela nahiko baleu. Guri bai, ez da, udalari eskatu gariako baimena, hau da, udalak dauke hor, eta nahiko baleu bat amatek udalak dauke baimena, eta egileak era, fabrikatzaileak, uletzero izeneko enpresa bat, berak egiten ditu Euskal Herri guztikoak, eta berak bai dauka ere baimenak Euskal Herri guztiko erraldoien panpina, eta gero platero bada, baina eurek bai saltzen dago Euskal Herri guztikoak, Iruñan dauki zedea, baina gero bai banaketa itxen dabez beste Euskal Herrian zehar dauzen beste eta batzuetan. Hau nondik hartu da, kredito transferentzia bat da, eta hau nondik hartu da, jubilatuen taberna zarratu dudan ezkero, hor soberakintxo bat geratzen jaku, martxan jarriko da, barriro, gaietik aurrera, baina, bintzat, hilabete batzuetan sortu dan soberakintxo horretatik osatu da. Beraz, honetxeke azalpenak, kredito aldaketa onartzearen aldeko boskak, hau batez, kreditu aldaketa onartuta. 10. kreditu aldaketa, hau ere plenoak onartu beharrekoa. Hau da, seguruen lizitazioa, berez partido bloke ezberdinetan, lizitatu zen bere momentuan ere aseguruak, aseguru tipo motaren arabera. Gehienek lusatu egin dabe kontratua, baina kalte ordainen seguruak ez da lusatu nahi zen. Zergaitxik, azken batean, azkenengo urtietan, hainbat lapurretaren ondorioz, kosto batzuk eduki dabez, eta erabaki gabe ez lusatzea. Horren ondorioz ere, primak handitu dira, 19.000 eurotan, orduan 19.000 euro horrek, handik eta hemendik hartu dira, partida ezberdinetatik, zentziko zerabiliko ziren partida ezberdinetatik, arraindegia egokitzeko konsignazioa, arraindegiko eraikina hor lantxo batzuk edo egin behar izetekotan,
partidatxo bat itzi izan, gero, Andonegi eraikina, liburutegia bertan jartzeko azterketatik ere 9.000 bat euro sobran egon direnak erabili dira. Eta hori gaztelekuaren diru laguntzetatik zuriketarekin ari dira, eta emoten da benagatik 5.000 euro sobran eta itzuliketa egingo da, eta partida ezberdinetatik osatu da, seguruen bizitazioan jartzeko osatu da konsignazioa. Hau izan nintzateke, bakarrik kreditu aldaketa. Hau ere bozkatu egin beharko dugu, aldeko bostak, kreditu aldaketa hau ere, hau batez, onartuta, ez dut tokatzen kontu orokora. Urrengo puntua, urteko kontu orokorra. Kontu orokorrean txostena apirilaren 28an egin izan. Gero antolaketan maiatzaren 6an pasatu zen, antolakatik pasatu garzalako maiatzaren 15a baino lehenago, aldeko iritzia eta txostenekin, boletinan ere publikatu da, beharrezko epean egon da hor maiatza bueltan ikusgarri, ez da egon inolako alegaziorik. Berez, datuak eta eduki duzu ez dut orain topetan, hemen eduki ez dut topetan, baina, oroar, zonak eratuan erremanentean eta horregana komunikatuta egon dira, arau fiskal guztiak ezarritako arauak betetzen dauz, kontuak, 2025ko kontuak, zorraren inguruko bere datuak horre egon dira, eta azkenean geldikina eta diruzaintzan zenbat geratu zen, 2025ko kontu orokorra itxitakoa. Horretxik dira bat datuak, antolaketan izan duten moduan maiatzaren 6an trasladatu zen, eta horren barri emotea da. Ez dakit galderari, galdera oso... Ez antolaketak pasau zen, eta begiratu behar atxe batzaude bai. Nahi bai dutu ez, zifragare bat nahi bai zuen, badut hemen, ez? Nahi bai zifragare batzuk ez. Hiru zifra agertzen dira hor, egian, afektatuan, bai. Zema gelditzen da, eta gauzak eta zer mandagoen kutsuak horatzien gauzak. Nire bat, aurrekontua oso diruzaintza betikin erokorra, 793.000, 792,2. Diruzaintzan geldikin afektatua, 893.000, 994,1. Aurrekontuaren emaitza oroitua, 594.000, 791,6. Gero zorra adibidez, udaren zorrizia, 2025ko abenduaren 31an, sarreraz finantziarioaren 15,0 da. Udarak gazia eskuetetzen du Bizkaiko Foru Aldundia 2024ko azaroaren 7an, 2025ko aldiako onartutako zor publikoko helburua. Hau da, finantza zor publikoak dirusa ez finantziaren 160 ez benditzea. Eta 2025an ikitetako dirusarrera arruntegiko berriz, urte amaierako zorrak 18,24 suposatzen du. Eta diruzaintzan, 2025ko ekitaldi amaieran diruzaintzan 2.396.054,54 euro. Eta 2025an erabilgarri izan dugun diruzaintza geldikin orokorra, 1.054.054 izan da, eta ekainaren 12ko 2024ko erako 6 artikuluak ezarritako jarraituz, 1.254.997,17 euro erabili ditugu 2025ko hainbat gastu finantzatzeko. Eta zorrarena izan duzu? Zorra bai, zorra, uneko baina kantidadea ez dago portzentaia. Portzentaia. Berez hori izan dugu bezala, arau fiskala betete dugu, bina izan behar dela, eta zorpetze maila terminen bat barruan, eta ez dago zer aipagarri eta hori despistatu jane. Hori kontu orokorrean ingurun, ez dago beste galderarik, listo jakin arazita. Laugarren puntua dela eta berez hemen sartu gendun, baina gaur konturetu gara kopuruagatik ez dugula zertan plenotik pasago behar. Hau izan litzateke, hori, aseguruaren kontrataziorako plegua.
Monika Bozkatu egin gara, kontu orokorrena oratu egin gara. Onartu egin gara bozkatu? Bale, bueno, kontu orokorra aldeko bozkat, hau bat ez, onartuta. Bai, hau bai da gainera, ustailen 21 baino lehenago egin beharrekoa, hori kontuen epaitegira bidaltzeko. Hori laugarren puntua esaten eban moduan, kopurua gaitik, Monika despista osan da, bai, esartu behar zala, baina gero konturetu gara, kopurua gaitik ez dala derrigora, piendotik pasatzea. Orduan, iruditzen baina zuen, bertan bere itxiko dugu puntu hau, ez dauka gora berarik aseguruen kontu hau. Orduan, laugarren puntua ez dugu pasauko, bosgarren puntua hartutako erabakien berri. Ez dago balderarik, eta ziraren puntuan, bi mozio dugu aurkezteko. Lehenengo mozioa, foru abolizioan endatorratu marraren urte hurren aldala eta mozio hau EH Bildu eta EAJak elkarraturik aurkeztenaren mozio bat da. Labur bildu egingo dut eta gero mozioak ezartzen dituen erabakiak bai irakurriko ditut. Hemen bat urte hurren hartuko hartzen dire apur bat aintzat, Eusko Jaurlaritza eratu zela 80. urte betetzen dira, foruen 1776ko uztailaren 25ko foruen abolizioaren 150. urte hurrena, eta hain zuzen be, 1976an Bergaran, honen gora beran eta bildu zen alkatel mugimenduaren 50. urte hurrena. Hiru urte hurren honek apur bat aintzat hartuta egiten da edo aurkezten da adierazpen hau. Azken batean, foruen abolizioaren mende hurren hori baliatuta, Euskal Herriaren nortasun nazionala, eskubide historikoa bat, udal tradizio demokratikoa eta autogobernurako nahi aldarrikatzeko erabili izan, momentu hartan, 1976an, eta hain zuzen ere, aurten 50. urte hurrena aprobetxatuta, adierazpen horrekin edo aldarrikapen horren espiritua bizirik irauten dagoela edo iritzita, barriro egingo da hain zuzen be, datorren uztailaren 19 egingo da berriro alkateen mugimendu horren errepikapena edo esan daigun. Bertan, Martina Ximendu dabetik bai adierazi nahi dut joango dela alkatea, mineu eta joango dela oposizioko bozera maile eta burudan Luis Gera ere, ordezkaritza izango duela Martina Ximendu udanak. Hau esan da, haunetxek dira mozio honi lotuta Martina Ximendu udalbatzak hartuko leukezan erabaki. Lehena Martina Ximendu udalak bat egiten du alkateen mugimenduaren 50. urte hurrenaren eta foruen abolizioaren 150. urte hurrenaren oroitzapenarekin. Eta bi efemeride horien garrantzi historiko, politiko eta instituzionala aitortzen du. Bigarrena, udal honek aitortzen du, Lapurdi Nafarroa Bela eta Sudurako Euskal Lurraldeen eskubide historikoen abolizioa Frantziako iraultzarekin gertatu zela 1989 eta 1700 eta 1980 artean. Horrez gain aitortzen du 1851an Nafarroa garaian eta 1876an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ezarritako foru erregimenaren murrizketa eta abolizio prozesuek Euskal Lurraldeen jatorrizko eskubide historikoen eta burujabetza instituzionalaren galera ekarri zuela. Era berean aldarrikatzen du eskubide horiek ez direla irauni, ez da herri borondate demokratikoaren ordez kanpoko erabakiz deuseztatu ere. Hirugarrena, udal honek berresten du Euskal Herria Europako herri guztien artean berezko nortasuna eta nazio izaera duen herria dela. Historia, gizarte eta kulturako ondare berezi baten gordailu. Bi estatutan kokatua eta gaur egun 3 eremu juridiko-politiko ezberdinetan antolatuta dauden. 7 lurraldeetan duela bere leku geografikoa. Eta Euskal Nazioa osatzen duten herritarrek dutela beren etorkizun politikoa modu libre eta demokratikoan erabakitzeko eskubidea. Laugarrena, udal honek aldarrikatzen du beharrezkoa dela foru integrazioaren eta burujabetza osoaren bidean urrats berriak egitea. Eta horretarako Euskal Herriko lurraldeen eskubide historikoak eta autogobernua eguneratzea gaur egungo behar demokratiko, sozial eta instituzionaletara egokituz. Bosgarrena, udal honek aitortzen du, udal herriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun erabakigarria, bereziki foru tradizioan, udal demokrazian eta herri ordezkaritzan. Eta konpromiso hartzen du, etorkizunean ere Euskal Herriaren eraikuntza demokratikoan, erakunde demokratikoen rola indartzeko eta hauen artean bereziki udal erakundeena.
Seigarrena, udal honek bat egiten du 2026ko uztailaren 19an Bergaran antolatuko den ekitaldi politiko instituzionalaren helburuekin. Alkate mugimendua gogoratzeko 1976ko udal eskarien ekarpena aitortzeko eta Euskal Herriaren eskubide historikoen aldeko konpromisoa berritzeko. Esan duten moduan, Luisa Gurroia eta Nino Alkatie bertan egongo gara. Zazpigarren puntu bat egon da, azkenean da, erabakia Euskal Herriko udal guztietara jakinaraztea, baina apur bat, udal beharginei be lan gitxiago emoteko eta azkenean komunikazioen joan etorri eta papela aurreztu eta horiek egiteko kentzea erabaki dugu edo adostu dugu bilera aurretik posizio eta hausi izan da mozioa. Nik aipatu behar dut, gustu handiz irakurri da mozio hau, batez be, EAJ eta EH Bildun arteko aintzat hartuta aurkezteko mozio bat dalako, eta apostasunez hartzen direlako, bat eginda aurkezten diren horrelako idantziak. Bozkatu egin behar dugu, aldeko bozkak, hau batez, onartutzat emoten da udal mozio. Bigarren mozio bat ere badaukagu, udalerri Euskaldunen Mankomunitateak aurkeztuta, esnatu egitasmoaren inguruan. Osorik irakurri barik, baina laburtantxo bat egiten baduzu, Marili? Bai, hau beda aurretik praktikari pastatutako mozio eredu bat eta adostutakoa, suposatzen da, beste ekarpenik egin, irakurtu egingo dut lehenengo sarrera eta gero irakurri adostu dugu zen puntu. Badakigu, arnasguniek hizkuntza gutxi dituen biziberritzean duten garrantzia zelakoa den, horretaz sarri hitz eginda, baina 2025an Ziadekok egindako proiekzio demolingustiko baten ikusi izan argi eta garbi, euskararen alde orain arte egiten ari garena bakarrik edo soilik egiten badugu euskarak bizidaren geldialdia itzela izango dela eta atzera pausoekin eta atzera fase baten sartuko ginatekeela. Orduen, UEMak eta UEMaren barruen gagozen, 121 partatu udalerrietako bat gara, UEMak esnatu dinamika abiatu eban udaberri bueltan gitxi gora bera, hor lehenengo Euskal Herri osoko 18 era guztietako eragilek parte hartu eben, adierazpen publiko bat egin zen, prentza aurrekoa eta horrek guztiak. Eta gero, ordutik aurrera, udalerri gabiz, dinamika hau aurkezten, Euskara Batzordean aurkeztu zen, maiatzaren 27an egin genuen Esperantza Aretoan, narratibain mailako beste ekitaldi bat, aurkeztu zen, eta gu nahi duguna honegaz, da Martina Ximinen bentzat, eta inguruko udalerrietan, baina gure udalerria arnasgunea dela, arnasgunea izaten jarraitzea nahi dugu, eta horretarako urrats sendoak egitea da gure helburua. Horretarako, udala duen arduratik eta dituen eskumenetatik konpromiso hauek hartzen ditu, eta honek bai irakurriko ditu. Erabilera planean onartutako hizkuntza irizpideak betetzea. Kontratazio publiko guztietan hizkuntza baldintzak txertatu eta horien jarraipena egitea eta gure hornitzaileekin euskaraz komunikatzeko konpromisoa hartzea. Doako euskalduntzea bermatzea. Haur eta gaztetxoen aisialdia euskara hutzean, programatzea eta aisialdiko jarduerak euskaraz ez dakiten bizilagunak euskalduntzeko leku aproposa izateko konpromisoa hartzea. Etorri berriak euskarara gerturatzeko egitasmoetarako bitartekoak areagotzea eta haiek erakartzeko ahalegina egiteko konpromisoa. Aldi berean, gure izaeraren eta egoeraren berri emateko konpromisoa ere hartzen du. Udalen eskumenekoak diren esparruetan euskararen normalizazioan urrats sendoak ematea. Eragin linguistikoaren ebaluazioa arautzeko ordenantza, errezetako ordenantza, azoka eta terietako ordenantza eta abarretan. Gainerako administrazio erakundeekin ditugun harremanak euskaraz izateko eta haiei gauzabera eskatzeko konpromisoa. Herriko hizkuntza paisaia osoa euskaraz izan dadin laguntzeko konpromisoa hartzen du udalak. Euskaraz ez dakiten merkatari eta ostalariei behar dituzten euskarazko baliabideak emateko konpromisoa berresten du udalak. Udalaren irudiarekin lotutako guztia euskaraz izateko konpromisoa hartzen dugu. Udalerriko herritarrei gure arnasgune izaera eta horren garrantzia transmititzeko konpromisoa ere hartzen dugu. Eskualdearen arnasgune izaera
sendotzeko, eskualde mailako egitasmoa sustatzeko bidea lantzeko konpromisoa ere hartzen dugu. Herriko hizkuntza ondarea sustatzeko konpromisoa hartzen dugu. Herrian euskararen alde egiten diren egitasmoetan parte aktibo izateko konpromisoa hartzen dugu, eta azkena, gure hizkuntza praktiketan eredugarriak izateko konpromisoa ere hartzen dugu. Horrentxe dira, sinatuko dugu zen konpromisoak ados bagauz. Bai, aportxo bat zuzat, hasierako komentarizun Marili esan duzun ez dagoela aportazioarekin. Nik uste hau uema landu dara aldarri izetatik, Bildu eta JPNV, eta bali dugu, eta ez da esan moment markinek, oda bai berizti edo proposundu bai izati ez dut. Horrekorra da, eta bat egiten dugula, eta ez dugula, baizik eta... Luis, esan nahi neban, ez da ez egin aportazioarik ez ondo ez txarto oso gozatu da, ez dugu esan duzu modu uematik abiatutako, ez da ez egon ezer, suposatzen dela, talde bien adostasunaz egin aurrera. Bai, eta nire pasauen logu eta ez da kontako edo... Ezkerako zan, eta hemen uema dauz, eta koski adostasune hasieratik oso. Bueno, aldeko bostak. Hau ere, hau bat bezero nakundan, me emozionda. Eta ja, sinagotzien aldera. Bai, bueno. Lehen programa batzuk dira, sinagotzien aldera inguruz, eta beretzen gara horrek ez. Aurreko plenuen, dekreto bat egon zan zure lan universitatea buruz, izan zen pleno ondan, azeleratuko izan duela, eta gure kezki esan dugu edun, eta putxo bat horrela etxik, izik eta esan zen pleno ondan esan dugu zen dugu putxo bat, Bueno, bertan egon zan ez azalpena eta zan ez gero berriro hori, ez dugu ekarri zeian adierazietzak nomenan, hori. Bueno, momentu horretan, tramitietan nenuen, eta ja onartu egin. Bueno, kontu eban ni neu nazela horreko hauteskundetan aurreztuko, hautagai joango, eta horrek esan nahi gau, ni lanbaldatzen alkainan itzuli egin behar nazela gainera. Nire ohiko lana irakaskuntza maiatza ekaina batean itzultzea nahiko gogorra izaten da, ikaslentzako, batez be, ja, ebaluazio erdiak ebaluazio batzuk ikasketa batzuk, ez da pesentzun askoriko bera moldatzea. Orduan, nik nuke erabaki ikasturtea egitea, baina jornada erdiz, hau da, konpaginatu nire jornada erdi hangoa, eta hemen beste erdia. Komentan egan moduan, hori da liberazioa dago gionez. Jornada, beteko dut beharrezkoa dana, eta dedikazioa, baukiko ditut hain zuzen be, gaur jakin dut, 2 goiz egon ganaz institutuan, 2 goiz eta 3 goiz oso hemen. Orduan, jornada erdia baino gehiago beteko dute azken batean, liberazioa dagoenez, eta gai dagoenez, erdiz baina. Batez bezertarako, behin hauteskundeak pasatu eta udalgarri eratzen ganerako, nik amaitu alizatea ikasturtea eta ondorioz tokatzen zaidan ikasturte horretan tokatuko litzaidaken ere oporrak eta jornada erdiz duk amaitu, nire ordezkoa jornada erdian ere amaitu alizatea, ordezkoa bere lekutik kendu behar izan barik, eta horregatik hartu dute erabaki hori. Baina liberazio erabaki da ez horrek beste dedikazio dagoa, ez? Dute moduan, badatorren ikasturtea, izango da, barratzaldeko dedikazio luzeagoa. Pero señora profesional, egitzea eta zure partetik hartzea guzti legitimoa da. Akabo ba, ez? Baina, batetzalek erakartzen da kompromiso bat, uneko nik ustez, uneko hori horre edutia, eta, bueno, bost goizetik, 3 goizera bazetien labik, ez esan duzu moduen. Bai da aldaketa bat, uste bat aldaketa bat da, eta berez alkatetzak, beste kompromiso bat uste dugu, edo beste lehentasun bat dira. Zure erabakia da, guztiz legitimoa, hortan argi eta garbi, eta, zan bai hori, zehaztu dozu irakurtzu bat, zelan izango da. Hori da, nik esaztu dut goizak, arratzaldeak izango dira ere, lanerako. Orduan, berri esatu dut, liberazioa bajatu da, ez dedikazioa, beraz, dedikazioa izango da, erabatekoa, eta 2 goiz bakarrik, emazena gongo, udaletzen, baina bai oso gertu, eta bai ordu libreekin etorri da izateko, dozen momentutan, zein zuzen,
nire eukiko da jornada egokituta dago alkate batek dituen eskakizunei erantzuna izateko, askatasun horrekin ere ibiltzeko. Baina ni neuk ere nire ibilbide profesionala daukat, nire lanbidea daukat, eta nik ere pentsatzen eban, nire lanbidearekiko ere konpromiso bat izan behar nuela, eta zenditzera ekainaren hasieran itzuli eta ikasleak, ikasle barik, eta ez jaten oso serioa iruditzen. Eta hori da arrazoinamendua. Besterik? Beste lau? Beste hamar, beste hamabost, jaize datoz, ez da izan babila esan dian, ia jaizek pakin dago zen, errespetuz, eta hori laguntarri aurrera onduko zein dugun, ez etiko azken baten itzen dugun aurrue, eta langaketie eta aurrera erutie, eta dia jari hon batzeko dugu zen, bestekot galdera baizik eta. Lau desi beixelik ez, edo hamar desi edo mina, ez, baina jaizetako, baina dia gana doi, kompromiso hartzen dugun, eta seguru baiet, eta demostratzen dugun, arkilisiko gaizeko oso martza. Nik bai igual komentatzea, guretzako udal honentzako izango direla azkenengo jaixek. Egia da datorren urteko jaixek handi batean udal honek ere antolatuko dituela, eta antolatuta itxiko dituela, eta kompromiso ere hori hartuko dugula, datozen gauzak eginda emotea, baina bai gure aldetik ere igual esatea plazera izan dela, urterik urte Carmen jaixek antolatzea, lan handixe, batez be honek girondoan dago esan gixek esango dabe. Jai batzordeari eskerrik handienak, jai batzorde oso aktiboa daukagu berrixen, eta ez bakarrik Carmeni begire urte osoan egiten daren lana be aitortza bat merezi dauela uste dugu, eta nire aldetik ez dakit, Mikel eta Mari berdi emotia, jaixen inguruan, zozer ere. Fran begoten da beti jai batzordeetan, eta, hirurok ibiltzen ga, gu geixea egize da, baina, lan itzela da, baina egize da iratxek izan dabe moduen jai batzorde oso potentia dukegule, zorixontzeko moduko herritzarrak, eta jenti asko egiten dara. Eta ez bakarrik Carmen jaizetan, beste edo sortizizio jaize, edo beste gauza batzuk antolatzen dira, baina Carmen jaizetan jenti batzarretara etorritzen da, bileretara, parte hartzen dau, iritsi emoten da, bostak iritzen dau, eta zehozelan definitzeko Carmen jaize dintzen oso jai parte hartzaileek antolaketa aldetik. Gero badakigu baietz kalien, baina oso parte hartzaileek eta jentean iritzisek alegintzen gadarote kontuen izeten, eta nik uste dut horregaitzik urten dabena egitarra bedala hain anitzu. Ia ezer estanpasetan, da ondo da izan, bizek izan dabeko dut, desio bera. Eta ipatzea, aiadan, rekordak urterik urte, rekordana apurtzen. Zenetik ambulantzua da, ez da? Azken izango da... Eunda sortzi lagun eguzan itxaron zerrendan, eta eleidan ingenieritza lan zeberak egin dauk. Azkenietan osartu ba, 2015 uste da garela, bestialidade bat da, hartu. Eta ia, eguraldizek laguntzetik aparte, ia zibismo apur bategaz horteten garen dano, ze jentetza itzela da. Eleiden garbitzasunen, Itzela. irriko da, kontenedorak eta irriko da, abestasunek. Itxoek irriko da, itzori da. Baina asko, jente asko gara. Batera leku nahiko txiki baten eta... Eta hor, urte baten gero eguela ipinizien olako mangera batzuk eta eukiden harrak. Eta bero asko etxema dagoelako mangera batzuk uraz, ipinizien ez dut eta ipinizien modu bai. Ondo, gero aurreko azkietan eukiogun nolako bero esan dut baldin badago. Mejor ona vida, hobeto hori bizi baino. Egin erbizan ditut, baina genuen egitan izan moduen olako beroaldi itzen bat badator, hori besta asko zure izan. Motibo izan da, bertan era lagatzen bai. Alerta horria Eurizia ez da ona, baina 40-40 gradu
Pero oraingo gure desioen artean hori ez da. Osea, que ez paseti hori. Ez da kontratatu orduan denboraldia. Hoxe, etxarrei, hori dut kozetako, eta guzti, txupirasoan, ordezkariak, badakizuen, urterolez. Eta maitutzat, orduan, plenoan, sortzirek eta bi. Son descarrik asko nahi da. Agur. Ja, ez